Juan Mari Irigoyenek hauxe idatzi zuen Mikel Zabaltzaren omenez. Bidasoa bat, bidasoa bi, sorburuen arabera. Txapelokorrek astindu zuten gorrotoaren bandera haien arazi zintuzten arte, itzal galduen antzera. Ondoren, hantxe azaldu zinen ur odolotzen menera. Bidasoa hark soburu zuen intxaur ondoko bainera. Arratsalde on denoi. Mikel Zabaltza Garate Orbaiztarra zen jatorriz, baina altzan bizi zen. 1985ko azaroan, Guardia Zibilak atxilotu zuen bere etxean. Berarekin, Idoia Jarbe, neskalaguna eta beste lagun batzuk ere Intxaurrondoko torturagunera eraman zituzten. Bertan, tortura latzak pairatu zituzten. Horren gogorrak nun burua urrazpian behin eta berriro sartu ondoren Mikel hil zuten, baineran hil zuten. Hilketaren erantzuleak babestearren, PSOEko gobernuak gezur korapilatua asmatu zuen. Alegia, Mikelek ihes egin eta Bidasoa ibaira jauzi egin zuen. Egiari bidea moztu zion estatuak. Ondorengo asteetan, egundoko mobilizazioak egon ziren Euskal Herrian. Mikel nun dago galdetzen genuen, berriki nun daion esaten genuen bezala. Erantzuna beti bezala errepresioa izan genuen, karga polizialak, zauritu ugari eduki genitun. Orduko barne ministroak, Barrio Nuevo Galosoak, ozenki esan zuen, agertuko da nunbait. Eta hala izan zen. Bere gorpua Bidasoan utzi eta gero Guardia Zibilek beraiek aurkitu zuten. Zerraldo topatu eta erakutsi zuten. Gezurra bazuen ordurako bertsio ofiziala. Torturaren zerraginak prest zeuden berriro ere atxilotuen gorpuak ebakitzeko. Hurrengo urtetan, Mikelen oroitzapena oso bizirik egonda Orbaizetan eta Altzan. Mikelen anaiak atxilotu zituzten. Idoia beren eskalaguna izandakoa larriki gaixotu zen. Zesideko barne agirietan idatziz ere agertu ziren Mikelen hilketaren zernolakoak eta hiltzaileak. Izen eta bizenekin agertu ere. Inigo Iruin familiaren abokatua Intxaurrondon sartu eta Mikel urrazpian hilda izan zuten piztina ere aurkitu zuen. Bitartean, sumario bat zegoen irekita Donostiako auzitegian. Orduz geroztik ordea, Juan Calvo, Gurutze Jantzi eta Xabiel Karpasoro hil dituzte polizia ezberdinek. Milaka pertsonak jasan dute tormentoa, estira, oinazea, torturaren kirrinka errealitate gordina da egun. Aurten, Mikel Zabaltza nola hiltzen argitzeko ikerketan ezin duela aurrera egin argudiatuta, auzia behin-behinean artxibatzea erabaki du Donostiako probintzia auzitegiak. Zabaltzaren heriotzaren errudun diren 8 Guardia Zibil ez auzipetzea iaz erabaki zuen auzitegiak, baina orain artxibatu dute kasua. Egia betiko lurperatu nahi izan dute eta impunitatea saritu. Gure memoria kolektiboari egiaren aitortza, erruduren zigorra eta minaren sendagaia erauzi nahi izan dizkiote.
Halere, hostoak barreiatu, adarrak moztu eta enborra zatitu arren, gure oroimen kolektiboak sustrai sakona ditu. Euskal Herriak ez du ahaztu, ez Mikel, ez gertatutakoa. Baina, garbi daukagu, torturatzaileek ez dute herri honen etorkizuna baldintzatuko. Herri honen ibilbidea gera ezina da. Abiatu dugun prozesu demokratikoa bezala. Bidean askatasuna dugu egi bakarra, eta aldi berean egia dugu askabide. Mikel Zabaltza, Idoia Jarbe, milaka torturatua, hauetako senideak gure tartean daudelarik, itxasargiak dira, itxasargaia zarete eta izango zarete gure hortze mugan. Egia eta askatasuna zor diegu, eta lortuko ditugu. Mila esker guztiei etortzeagatik. Mikel Intxaurrondo kuarteletik ihes egin zuela zion bertsioa. Bera agertzeko eta kasua argitzeko sortatuko mugimenduan ezker behintzat gorputza agertu zen. Egun haietan harriturik gelditu ginen gizarteak emandakoa erantzunarekin. Eta gaur ere, harriturik gaude omenean duzuelako. Horregatik, bihotz-bihotzetik eskerrak eman nahi dizkiegu. Gaur egun duela 25 urte bezala torturak jarraitzen du. Gustoko genuke gaurkoa, alferretakoa ez izatea. Esker mila. Izango da Orbaiztan. Anima zaitezte. Bere arrebak Orbaizetan datorren larun batean beraren alde eginen den omenaldian. Larun bat hartio.